niri gehien holan txokoizatan ero Jaimen egoeri. Maizen izen joan Jaime hoi hau Durangora txarreki ero ditun dutzi. Da abizena oinartetzak izan, baina toponikek nundik aberretaren eketa. Da amama bajatu zuan, baina orduen gerri urten barri ero gerri baiabilan, da Durangora bajatu zuan. Da bere naiztan bate, nien ogoratzen izena zen, komentu zen, Zenua, badakizue Jaime detenidu da bila. Da Jaime, da hortze gehiago zuen. Aio zuan amatzera, Jaime horraz, da urrengo gaban, bera Durango leo, Durango gabien aldabia jutzian palazit. Ezin joan, goizaldiero bastante ordutzik izan. Da, amama bajatu izin joan, era. Da, nor da? Azenoa Jaimenaz, zabaldi ustezun mesedez. Jaime zara Jaime atxilotut erundadeta. Bai, da pregunto jozu Mariri, baina Marik onduen, Marik ezetzen duzteta. Baina Jaimenaz, da hori Mari ezetzen nien da, atrebidu zuan ati ezagaltzi. Da zabaltzerakoen ikusia gaela, arpeli galdute, oina guztiziak apurtute, ropa guztiziak guztiri, da bai Jaime zara, sartu zaite. Da orduen, sartu izan joan, da jaten da hauena ero-zer egun biziutzen, da holantzik pasaz joan lehenengo. Da gure ama, Carmenek, esaten jo bera gogoratzen zela, baten etzin sartu zala horregunien, txakurra usizek eta inguruen zielata. Baina bera hor gelditu zuen. Da amamak eskutu joan, lehenengo gunien, etxe barra. Baina, entero zuan, zelan bandu eromundioan, esaten Jaime harrapetan zan lekuen, afusilok zila, ero hiri izan.